Gaur gazte eguneko hirugarren egunari ekin diogu, azken egunari, eta eguna hasteko frantses aktivista feminista bat eduki dugu, eta honek menstruazio prekaritateari buruzko hitzaldia eman digu, eta honi buruz egindako ekimen batzuk azaltzeko aukera izan du. Hau bukatuta gazte bazkariari ekin diogu, eta gazte bazkaria bukatzeko ekitaldi politiko bat eduki dugu. Hau egina, Irautza Bolibartarraren aldeko argazki bat atera dugu, eta gero tailer eta hitzaldiei ekin diegu berriz. Hasieran Euskal Herriko Neska Gazte Feminista Sareko bikide eduki ditugu, militantzian botere harremanak duten garrantzia azaltzen, eta lemak eta ingura dosierra plazaratu digute. Hau egina, iparraldeko gazte bat eduki dugu, Amikuzekoa, eta honek Baxenafarroan libertimenduak duen garrantzia erakutsi digu. Azkeni gaztetxean elektruka sortzailea eduki dugu gurekin eta kontzertutxo bat eman du. Eta bihar berriz gogotsu ekingo diogu hamaiketan Hendaiatik aterako den manifari.